Kaixo eta ongi etorri elkarrekin saiora. Euskal Herritik mugitu gabe egingo dugu gaurkoan programa, baina elkartasunari buruz hitz egingo dugu guztietan bezala eta protagonistak boluntarioak izanen ditugu. Euren denbora eskuz zabaltasunez eskaintzen duten pertsonak alegia. Aldaketa handiak, bakardadea, beldurra, ezjakintasuna, gure inguruan haurtzaro arrunt batez gozatzen ari ez diren haurretan erabeak daude. Uste baino gehiago dira eta behar baino gehiago ari dira sufritzen. Hainbat arrazoi direla eta euren familiekin bizi ezin diren pertsonak dira. Arazo horiei ere egin behar diete aurre espetxean preso dauden pertsonek. Aipatutako bi kasuetan, beste aldean, laguntza eskaintzen duen norbait dago. Gaurko erreportajeak jarraian dituzue, laburbilduta. Familia urrunduten haurretan erabeek gabezia ugari dituzte, baina beharren artean bat nagusitzen da, maitasuna. Hezur haragizko besarkadak behar dituzte eta olakoak ematen dituztenak badirela erakutsiko dizuegu gaurkoan. Bigarren erreportajean berriz Irati Jimenezekin izanen gara. Zuzenbidea ikasten ari zela, salaketa elkartea ezagutu zuen eta geroztik bertan aritzen da presoen eskubideen alde borrokan. Gipuzkoan umetan erabe asko daude babesi gabe. Beraien familietan arazo larriak dituzte eta aldundiaren bitartez bilatu behar dugu alternatiba bat ume hauek zaintzeko. Zenbat eta txikiagoak izan, askoz garrantzitsuagoa da ume horiek familia batean hezitzea. Eta momentu honetan familia harreran 360 ume daude, baina baditugu beste ume asko, 60 momentu honetan, egoitzetan, familia baten zai daudena. Jaio berriak batzuk, beste batzuk gehienak 6 urtetik bera dira, baina badaude baita ere 6 urtetik gorako umeak eta nerabeak. Aukera edukiko balute familia batean bizitzeko asko zobi izango litzatekela beraientzat. Baina batez ere 6 urtetik, 8 urtetik bera. Danak Gipuzkoarrak, Gipuzkoan bizi dira eta familiak bai hemengoak, baita kanpotarrak ere. Orokorrean esan daiteke beraien familietan arazo oso larriak daude, izan daiteke osasun arazoak, izan daiteke harreman arazoak, arazo soziala baita ere, eta orduan gurasoek arazo horiengatik ezin dute umeak ondo zaindu. Batzutan hori ikusten da lehenengo momentuan eta egoera oso larria ez denean badago konpontzerik, laguntza ematen zaie, hezitzaileen bitartez edo psikologoen bitartez, baina nahiz eta laguntza horiek eman, batzutan arazoak ezin dira konpondu eta egoerak oso larriak direnean eta umeen osasuna eta umeen ongizatea arrisku larrian dagoenean, orduan bilatzen da irtenbide bat beraien familietik aldenduz. Maite eta Bakarnegea eta hartu genduen aurra, 4 hilabetekoa, harreran, eta orain 4 urte ditu, 5 urte egitera. Laura izena du, eta bera hemengoa da. 4 hilabetekin hartu genduen, eta bera hemengoa da. Oso denbora gutxi egon zen beste familia batian, eta izango duke ospitaletik atera, harrera familia batek hartu zula, eta gero guk hartu genuen. Geukan ume bat, guria, eta gero nahi genuen beste bat euki, eta aukera hori sortu zen, eta
area joan ginen bila. Eredu familiarrak oso desberdinak dira. Orduan onartzen ditugu edo zein familia, esan nahi dut, pertsona bakarra izan daiteke, bikote bat izan daiteke, eta bikotea izan daiteke bai heterosexuala, bai homosexuala. Alde horretatik ez dago inongo arazorik, inongo baldintzarik. Adinaren arloan ere, bai helduak izan behar dira, baina esan daitezke gazteagoak, helduagoak edo zaharragoak, baina badaude baldintza batzuk bete behar direnak, ez? Eta da, familia osoa ados egon behar da harrerarekin. Ezin da izan bikotearen parteide bat familiarrera egitea eta besteak ez, eta hori ez da posible. Edo bikote bat baldin bada eta seme-alaba badituzte, seme-alaba horiek ere parte hartu behar dute proiektuan. Eta hori da, izan behar da familia osoaren proiektua. Prest egon behar dira ulertzeko eta parte hartzeko familia harreran, eta horrek zer esan nahi du, kontuan hartu behar dute jarraipen bat egingo dela, profesionalak egongo direla harrera horren inguruan, laguntza emateko eta jarraipena egiteko, eta gero beste aldetik, ume horiek harremana mantenduko dutela beraien senideekin, eta prest egon behar dira baita ere hori errazteko. Esperientzia ona, orokorrian ona, positiboa, oso positiboa, gogorra ere bai, askotan. Baina, beste edozein umekin bezala, igual zertxo bait, zertxo bait gehiago, igual kasu batzuetan. Bai. Ze dena ez da arroxa, zen umia bere familia dauka, eta, karo, 15 egunero eraman behar dezu umia bere familiarekin otia, eta, normalian dia umiak bakoitza bere arazoarekin, eta, dauzka gauza oso onak, eta beste gauza txarrak. Baina generalian oso ona, esperientzia oso ona. Beraiek badakite harrerako umia diala, orduan, hor beti sortzea igual beraien kezka gehiago edo egon ezina edo batzutan igual. Baina alde horretatik egokitu behar dute, bai gure familiara, guk ere berari egokitu behar gara, eta ez da erresa, horrek zailtasuna suposatzeu, berari badakite nundi datozen, eta ez da, sentzu hortan ez da hain erresa igual. Baina, gero egunerokotasunean, beste edozein ume bezala. Bera oso ondo, gaur izan dugu bilera eskolan eta esan dugu, oso pozik bizi dela, eta hori da garrantzitsuena azkenean. Gure pozik gaude, esan pozik gaude. Pasa ditugu momentu igual txarragoak, baina pozik gaude. Nahi arrebak asko maite dira batzutan, beste batzutan gorrotatzen dira, baina bai, bestia bezalatzen. Maiu 4 urte zituen, Laura gure bizitza etorri zenean eta oso ondo hartu zuen. Oso ondo, oso pozik behar bai, eta ara jarraitzen dute. Bai, hasieratik pila bat maiteatu izan dut pila. Txiki, hartu gendunetik. Umeak asko gustatzen ezkero, baina aparte ere bai, berak oso ondo hartu zuen. Gu igual gehiago kostatu zitzaigun, hartzen denbora gehiago behar izan genuen zehatzia, jartzia berarekin, obea gure familien sartzia eta bea gukin era. Baina bi umien artean dago, ez dakit, beste kimika bat, beste gauza bat. Harrera egiten duten familiek normalean esaten dute alde batetik bere zailtasuna dituela eta batez ere hasieran desafio bezala hartu behar dutela, ze, beraien egoera moldatu egin behar dute, baina beste aldetik asko jasotzen dute baita ere esperientziatik, ez? Kontatzen dute beraientzat, dela oso onuragarria, ikusten dute nola lagundu dezaketen olako ume bati eta zer eragin garrantzitsua duen laguntza ematen duten laguntza horrek, ez? Eta familia biologikoekin hasieran askotan zaila egiten zaie onartzea
umea beraiekin ezin dutela eduki eta beste famili batean egongo dela eta eziko dela, baina kasu gehienetan ere denborarekin onartu egiten dute beraien seme-alabentzat oso aukera ona dela eta haiek eman ezin dutena beste familia baten bitartez ume horiek jaso egiten dutela. Bai, gutzako hasieratik izan da gure alaba. Hasieratik garbi daukagu, bea dauka familia bat, bea ere bai garbi dauka, dauzka bi familia, baina gure alaba da. Bai, bea bai, ama eta ama. Eta gure gurasoak, aitona eta amona, izeba eta osaba, bai. Behetzako, bea garbi eta garbi dauzka, bi familia daukala. Badia bere familia, Donostiko familia, aitatxo eta mami, ditzen dira. Eta gero gaudegu, amatxo bakarne eta amatxo maite. Bada horrela da, bai, familia biologikoa bere arazoak konpontzen baditu, helburua da, ume hori, seme edo laba hori, beraiekin itzultzea. Baina beti bilatzen duguna da umearen ongizatea, eta hori da kontuan hartu behar duguna. Ikusten badugu umearentzat onena dela familia harreran mantentzea, hori da egingo duguna. Guk berez hasieratik hartu gendun permanente, iraunkorra edo bezala. Momentu hartan ez zekan itzultzeko posibilitatea mundirik. Gertatu lehike zaila da gure kasuan, baina hasieratik onartze ez du posible dala igual noizbait gertatzea. Eta holaxe onartu dakagu eta pena magoliko, klara, baina ikusten dugu pixkat urrun bezala igual, baita ere. Usurrun. 18 arte gukin bizi behar du. Hortik aurrera, beha erabaki du. Erabakiko du, gurasoekin bizi edo bere aldetik jo. Eta gero harremana askotan naiz eta bere familiara itzuli mantendu egiten da. Lotunea sortu bada hori betirako da. Berez ez dakala alderik. Eguneroko bizitzan harrerako ume bat edo zure biologiko ume bat, biologiko bat. Baitasuna berdina da, dana berdina da, ez dago alderik. Azkenean jasotzen dezuna eta ematen dezuna berdina da. Guk besteakin konparatzen dugu eta berdina da. Eta animatzeko esango dioke, pentsatzea, hausnartzea ondo dago, baina hor baldin badakazu zerbait esaten dizuna gustatuko litzaizukela aurrera segitzeko. Salaketa presoen eta bere familiei laguntzeko elkarte bat da, eta batez ere presoekin lan egiten dugu edo presoak izan diren pertsonekin. Salaketa sortu zen 80ko hamarkadan, zeuden hor abokatu batzuk egoera sozialarekin nahiko kontzientziatuaz, ezin dugu ahaztu garaiko egoera zegoela IESaren intsumisioa eta horrelako mugimenduak. Eta orduan egoera horrekin kontzientziatua zeuden abokatuek sortu zuten, zerbait egiteko beharrarekin sortu zuten salaketa. Eta horregatik sortu zen eta oraindik horretan gaude. Garaiko espetxeen egoera ez zen batere ona, gaur egungoa ez da batere ona, eta askotan salaketan esan ohi dugu espetxetik kanpo dagoen egoera hori islatzen dela espetxearen barruan, ez? Eta orduan barruan ere ematen dira eta ematen ziren klase sozialak, botere harremanak eta patriarkatuaren hanka garrantzitsu bat da espetxea, eta garaiko egoera hori aurre egiteko abokatuak elkartu ziren laguntza emateko eta laguntza juridikoa emateko batez ere.
baina ezin dugu ahaztu espetxeak pertsonengan duen eragina eta norak kentzen ditu abilezia guztiak eta kapazitate guztiak eta orduan batez ere indarra emateko eta pertsona horiek boterea arazteko. Bai, gaur egune asistentzia juridikoa bada egiten dugu lanetako bat, baina ez bakarra, ez da garrantzitsuenetarikoa. Pisu bat badaukagu eta pisu horrek egiten du kriston lana baita ere. Hemen gauden baratzan ere lan egiten dugu eta kontsumoarekiko, dauden kontsumo ohiturak apurtzeko edo beste gauza batzuk eskaintzeko. Badago gure taldekide bat badoala espetxera asteazkenero eta hor espetxean elkartzen da pertsonekin eta egiten dituzte lehenengo harremanak eta horren arira etortzen dira pisura edo. Orain lanean gaude alde batetik Nafarroako gobernuak espetxe eskumenak hartzeko, batez ere hezkuntza, asistentzia soziala eta osasun eskumenak espetxean bermatzeko batez ere horretan eta egin dugu lanketa sakon bat, gero bestalde gaude bilabesen kontuekin, ze ez dago bilabesarik espetxera joateko, eta behar dugu, behar bat da gizartean eta horretan ere lan egiten ari gara, eta pisuan baita ere batez ere. Orain dagoen espetxe makrokartzel horietako bat bada, gainera gizartetik, Iruñetik kanpo atera da, horrek dakartzan gaitz guztiekin, eta horren arira ere oso lanketa sakon bat egin zen, baina hor dugu espetxea eta orain horretan lan egin behar dugu. Orain emakume modulu bat dago, modulo de respeto gainera dena, baina ezin dugu ahaztu orain emakumeen egoera baita ere, adibidez emakume bat orduan geratzen bada, Nafarroatik kanpo joan behar du. Orduan ez dugu dena lortu, dena dago lortzeko oraindik, baina bai horretan egon zen lanean baita ere salaketa. Espetxean, Estatu Espainolan, ama izaten bazara, bazoaz modulo de madres deitzen dena. Eta adibidez, Valentzian badago bat, eta joan behar dute aruntza semearekin, seme alaben egoera espetxe batzuetan ematen da eta egoera batzuen barruan. Psikiatra bat ere egotea lortu dugu eta hori ere landu dugu kompetentzien barruan. Ze lortu zen, hor badago, baina zerbitzua ez da guztiz lortu eta ez da ona, ez da gizarteare espetxetik kanpo daukagun egun bezala. Batez ere, pisura etortzen direnean, baduten gabezia hori da, ez direla gai sentitzen gauzak bere kabuz egitera, edo laguntza behar dute edo zertarako, bai asistentzia sozialera joateko, medikuaren gana joateko, eta hainbat gauzarkiko da. Nolabait esateko, gure abilezia guztiak eta gure kapazitate guztiak kentzen dituzte, gaiztortzen digute. Pisua nahiko handia da, badugu badoaz batez ere 3. graduan dauden pertsonak eta kondizionala dutenak edo bere espetxetik kanpo ateratzen direnak. Eta hor egiten da konbibentzia eta bizitzako ardura nagusienak hartu. Bazkaria prestatu, garbiketak egin, erosketara joan, horrelako ardurak hartu behar dira eta gainera gauza txikiekin ardura horiek hartzen dira eta egunerokotasuna errazagoa da. Txalaketarako ez da garrantzitsua zergatik dagoen pertsona bat preso, baizik eta presoaren egoera da garrantzitsua, ez zer egin duen edo zer ez duen egin. Estatu espainolan bezala oso kaskarra.
pentsatu behar dugu, pertsona preso bat bada, askotan esaten nahi dugu, gu orain gure familiarekin edo gure kuadriarekin ateratzen gaituzte eta beste toki batetara eramaten gaituzte. Nola sentiaraziko ginateke momentu horietan, ez? Eta ze bakardadea eta nola galtzen duzu abilezia guztiak eta batean desorientazio hori. Orduan, egoera ez da ona. Ja espetxetik kanpo egoera kaskarrak daude eta bizitzen ditugu, barruan nahi gehiago. Presoen iritziz salaketa ezinbesteko tresna bat da, zubi bat bezala espetxetik ateratzerakoan kanpoko bizitzara moldatzeko. Orduan, beraientzat esaten dutena da beharrezko zubi bat garela. Jardunaldi askotan parte hartzen dugu, ze salaketarentzat oso garrantzitsua da guretzat jardunaldi horiek, ze ez dugu bakarrik ikastoletan edo institutuetan edo unibertsitatean, baizik eta kontzientzia sortzen da kalean, ez? Eta jardunaldi horiek oso garrantzitsuak dira ikusteko nondik gatorren, nora goazen eta gizartean amnesia ez sortzeko. Azkenekoa izan zen Nafarroako Unibertsitatean eta zen osasun mentala eta espetxearekin. Eta hitz egiten zen, etorri zen Erkidegoko Arartekoko aholkulari bat, Latinoamerikako emakume oso garrantzitsu bat eta horren arira egon ginen. Egunerokotasunean 8 pertsona gaude, baina gero badaude bazkideak eta salaketan egon direnak ere harremanetan jarraitzen dute eta gehiago elkartu gaitezke bai askotan. 2 pertsona pisuan daudenak lan egiten dute, soldatapean daude, baina bai gainontzekoak bolontares. Unibertsitatean ezagutu nuen salaketa eta horren arira grina sortatu zitzaidan lan egiteko eta horren arira jarraitzeko, ez? Batez ere ezin dugu ahaztu gizartean bizi garela eta indibiduok hasten dugu aldaketa bat sortzen, baina aldaketa kolektiboa da. Eta nik nire individualki egin ahal nuena, horregatik elkartu nintzena sartu nintzela. Batez ere, haiengan ikusten duzunean haiengan lortzen duten konfiantza gehiago eta gizartearekiko zerbait egiten ari duzunean eta aldaketak nabaritzen direnean, nik pozik sentitzen naiz, baina ez nirekin baizik eta kolektibo guztiarekin. Ze nola gauzak aurrera ateratzen diren eta jardunaldietan jende ikusten zuen joaten dela eta benetan galdetzen duela eta parte hartzen duela, hori da kontzientzia sortzea eta aldaketa sortzea eta eramatea. Batez ere perfilarekiko kontzientzia izatea, dagoen gizarte goerarekin, eta gero parte hartzen nahi badu, lokalera hurbiltzea, Kaldereria kalean, edo bestela telefonoz edo salaketako web orrialdean kontaktuan jartzea. Kontzientzia izan behar dugu bizi garen gizarte honetan, badagoela kultura del castigo, esaten duguna, eta nola txikitatik hasi gara, zerbait egiten baduzu gaizki, zigortua. Eta ez beste modu batean. Eta orduan hori estrapolatzen eta gizartearekiko harremanetan konturatzen gara ez dela funtzionatzen eta patriarkatuaren zera bat dela. Eta orduan gu nahi duguna da espetxearekin bukatzea eta espetxea ez izatea gizartean funtzionatzen ez duenaren tresna edo. Lehen da bizi egin behar dena da gizartearengan kontzientzia sortzea eta gizartea konturatzea horrela ez goazela ondo eta egunerokotasunean ikusten dugu berrietan edo aldizkarietan eta ez goazela ondo, baina oso zaila da esatea alternatiba bat orain ez, hain denbora gutxitan ze hori emango luke luzerako eta eztabaida sakone baterako. Nora animatzen bada, gurekin kontaktuan jartzean eta guztiok egin dezakegu zerbait salaketan ez da beharrezkoa edo juridikoki formakuntza izatea edo ez da beharrezkoa, ez da baizik eta gogoak izatea eta gizartea aldatzeko nahi hori izatea. Eta ez ahaztu indibiduok lortuko dugula aldaketa kolektiboa.
Norbanakotik hasten da aldaketa kolektiboa, hala azaldu digu gaur Irati Jimenezek. Eta keinu txikiak ematen duten arren, elkartasuna uste baino askoz ere zabalagoa da. Zailtasunei aurre egiteko hainbat modu daudela ikusi dugu gaurkoan, eta datorren astean ere gehiago erakutsiko dizkizuegu. Bitartean sartu 11.eusen, eta ikusi orain arte egin ditugun erreportajeak.